Teknologia berrien zurrunbiloa hizkuntzen esparrura ere zabaldu da, eta hizkuntza gutxituen osasunean eragina izango duela aurreikusten da. Eremu digitalean jokatuko da euskararentzat hilala bizikoa izan daitekeen partida. Aspaldi, Angel Lertxundi idazleak 8. lurraldea konkistatzearen garrantzia aldarrikatu zuen. Hala ere, aurrez aurre ahobiko ezpata daukagu. Gailu eta tresna horiek antidotoa ez ezik gaitza bera ere izan daitezkelako. Hortaz, zeintzuk dira sakatu beharreko teklak? Zigarren atala, Gutenberg en la era digital. Esaten ari da, aldi bereko itzulpena makinak egin da itziarrek niri txinoz itziteit, eta nik euskeraz, eta elkar ulertuko dugula, hori ez da gertatuko. Hori gertatuko da, kasu guztian oraingo teknologiarekin, gertatuko da justo, taberna batera junda garagardo bat eskatzeko, ogi erosteko, baina beste dozen gaizki funtzionatuko dut, esplikatuko zergatik. Oraingo itzultzaileak daude datuekin elikatuta daude. Lehenbizi hasi ziren frantses eta inglesarekin, eta zeuden datuak ziren itzulpenak Kanadako parlamentuzkoak. Baina zuten itzultzaile bat oso ona, parlamentarioen jarduna itzultzeko, baina beste esparrutan ez du balio. Eta euskararekin eta hizkuntza guztiekin gertatzen da gauza bera, daude itzulpen asko formalak, baina hizkuntza informala, da guk erabiltzen duguna, ez. Orduan edozein itzultzaile hartuta, segun ze nahi desun itzuli, ez dizu ondo itzuliko. Eta gero dago beste bigarren arazo bat, eta da makinak ez du ez tutik ere ulertzen zerta zaidan, tutik ere ez. Orduan ezin dugu inoiz utzi makinaren esku itzulpena. Batzuk egiten dute eta nik uste salagarria dela. Hartzen dute itzultzaile automatikoa eta ematen duna inori erakutsi gabe jartzen dute dendako lehioan edo web orrian eta ez daukazu inongo bermerik itzulpen horik ez durik sekulako astakeria esango. Orduan beti behar da dira tresnak eta azkenan pertsona bat egon behar da atzean. Eta inoiz ez da gertatuko gurrengo urteetan hizkuntza bat jakinda lasai jutea dozein herrialdetara eta esatea, hizkuntza batekin nahikoa daukat, hori ez da gertatuko. Eta imagina dezagun gertatzen dela, eta? Izango litzateke, oso liburu zarra da orain, Galaxiako autoestopistaren liburuan agertzen zen arrain elektrikoa. Eta arrain elektrikoa zen unibertsoko hizkuntza guztiak ulertzeko modua. Eta jendeak egiten duena da, belarrian arraintxori sartzen du, eta arraintxorrek itzultzen dizu Galaxiako edozein gauza. Baina uste dutenekok esaten duen bezala, oso urrun gaude hortik. Enekoren munduan da zenbat eta lanabesa gehiago erabili, hobeagoa izango da lanabesa. Baina nire mundua buruaren mundua da, nik badakit gure burmuina, simplifikatu behar badugu, maiztasun makina bat bada. Zu elebiduna bazara, eta hizkuntza batean, 24 orduan, 100.000 aldiz erabiltzen da hizkuntza hori, eta beste hizkuntza 10.000 aldiz, hor duzu. Ezinezkoa da orduan, hizkuntza bi horiek zure buruan maila bera ukitzea. Ez du inporta, euskarara etorrita, zenbat euskara dakizun. Erabiltzen ez baduzu, ez dakizu. Eta horregatik, gu bizigaren errealitatean, errealitate digitala hor dago. Eta etengabe hitz egiten digu. Eta esparru hori zaintzen ez badugu, aurrera egin dugun bidea, atzera egin genezake. Paulak ez zuen gogo handirik Mary Wollstonecraften jaioterrira joateko, egia esan da. Bere amak, gazteak zirenean adibidez, mundu guztia omen zijoan ara ingelesa ikastera. Orain, bidaiak ia ezinezkoak direnez eta hizkuntzak ikasteko beharra ere beherantz doanez, bapateko itzulpen automatikoak geroz eta hobeak bihurtzen ari diren heinean, afizioz ikasten duenak, hobi bat baino ez, eta etxetik atera gabe. Delfin, ederto ikas daiteke edozein hizkuntza. Zure aukerako azentua izango duen irakasle virtual baten laguntzaz. Zurekin paseoan aterako den kuadrilla oso baten konpainiaz ere bai, behar izan ez gero. Katixa Agirre idazlearen azken eleberriak Berriz Zentauro 21. mendearen erditzuan kokatzen gaitu.
Ezagutzen dugun mundua eraldatu da errealitate virtual eta areagotuen aplikazioen erabilerak bultzatuta. Agirrek krisi klimatikoaren plaza aipatzen du bertan, gaur Concordia enparantza dena. Bide batez, justizia klimatikoaren sarrera batekin euskarazko Wikipediak 400.000 artikuluen langa gainditu zuen urrian. Azken urteotan, interneten euskararen presentzia bermatzeko hainbat egitasmo abiatu dira, besteak beste .eus domeinua. Urte amaierarako 14.600 erabiltzaile izango dituztela aurreikusten du fundazioaren zuzendaria den Josu Gualinok. Horregaitik eta beste gauza batzuengatik baikor agertzen da etortzear dagoen egoerarekin. .eus jaio zanean, lehendik bazegoen katalanek bazuten .cat, esaterako, .cat arrakasta kasu handi bada. Baina horren ondoren 2014an .eus jaio zanean, gure pareko beste batzuk jaio zian, .gal Galizian, .bzh Bretañan, .scot Eskozian, gurearen antzeko garapena izan dute motelagoa, esango nuke kasu gehienetan, .galek, adiez gu baldin baditugu, ia 14.000 domeinu, .galek 6.000 inguru ditu, baina, garrantzitsua da beraiek ere presentzia bat izatea, eta denon artean, lankidetza sareak eratzea elkar babesteko. Interneteko munduan, domeinuen kasuan, bilakaera izaten da gora beratxoa. .eusen kasuan ez da hori gertatzen. .eus hasiera-hasieratik beti izan da urtez urte igotzen 110% goitikan hazkunde tasa dauka urtero, eta oso bilakaera positiboa izan du zentzortan. Euskarari toki propio bat ematen diola interneten, eta hori ez da arrunta, ze azkenean hizkuntzek normalen ez dute interneten beraien marka propio izaten. Gaztelaniak ez dauka, ze azkenean .esek Espainia adierazten du, ez du adierazten gaztelania ordezkatzen duenikan. Netzat garrantzitsua da beti azpimarratzea hori, ez? Munduan dauden 6.000 hizkuntzatatikan 80% ez du presentziarik ingurune digitalean. Eta horrek bai suposatzen du arrisku bat hizkuntzaiek desagertzeko. Gure realitatea oso bestelakoa da. .eus dago, euskarari hizkuntzari ematen diona babes bat eta posizio bat interneten, eta komunitate aktiboa daukagu, borrokarako gogoarekin, beraz, oraindik ere garaiz gaude gauzak aurrera ateratzeko. Edukiak sortzea garrantzitsua da eta aldi berean eduki horiek kontsumitzeko, interakzioa lortzeko tresnak ere sortu behar dira. Itzultzaileak, azpititulazioa, bozgorailuek hitz egiteko ahots sintetikoak, azken finean, hizkuntza teknologiak. Horrelakoak garatzen ditu Elu Jarrek, Usurbilen daukan egoitza. Hizkuntza teknologiako koordinatzailea den Itziar Kortesek itxaroten gaitu bertan. Daukaguna da armario bat makina virtualentzat. Makinen tripetan, barne mundu horretan sartuko gara. Aurreko sistemetan, estatistikan oinarritutakoak ziren sistema haiek esaldi zatitxoak zituzten gordeta beraien ereduetan. Orduan, nolabait esaldi zatitxoen segida bat sortzen zuen sistemak. Gaur egun ez da esaldi zatiri gordetzen, zenbaki soilak dira gordetzen direnak, eta orduan horregatik, segurazki, sortzen diren esaldiak naturalagoak dira. Horrek esan nahi du, euskarazko adibidez eta gaztelaniazko esaldi bikote mordo bat ditugula, mordoa esan nahi dut milioika esaldi, itzulita, eta horiekin sistema bat sortzen da. Ikasi egiten da adibidetatik, eta orduan sistema horrek badaki adibide berri bat datorrenean nola itzuli behar duen. Gu bitartean paraleloan, laborategian, hori elikatzen ari gara, proba berriak egiten, hobetzen den ikusten, datu berriak sartzen edo teknika berriak aplikatzen, hori da, pixkat prozedura. Sistema horiek entrenatzeko edo sortzeko adibide multzo bat behar dugun bezala, ahotsarekin lan egiteko ere adibide multzo bat behar dugu. Kasu honetan, ahotsa eta testua nolabait transkripzio eredu pila bat sistemak ikas dezan ahotsa nola bihurtu testu. Baina behar badugu edonori ulertzeko sistema bat, igual behar dugu 100 pertsonen 20 ordu bakoitzeko azentu ezberdina dutelako, bat emakumea da, besteak gizona, batek ahots grabea du, besteak finagoa, eredu konpletoago bat egiteko. Eta hori da adibidez guk lantzen dugun beste teknologia, ahotsaren errekonozimendua edo hizketaren ezagutza. Guk sortzen ditugun ereduak oroar euskara batuan dira eta arlo formaleko testuekin egiten da lan, eta lokuzioak ere normalean dira arlo formalekoak dira.
Horrek ez du kentzen, gaur egun pertsonalizaziorako bidea irekita daukagula, eta adibidez, itzulpen automatikoan daukagu funtzionalitate bat implementatuta, bertan hiztegi pertsonalizatua gehitzeko aukera ematen duena. Horrekin batera, ari gara baita nolabait ikerketan beste euskalkiak ulertzeko ereduak egiten. Behintzat, hitz egiten ari dena bizkaitarrez ari bada edo bestelako azentun batekin, ulertzea zer ari den esaten. Azkenean, irrati esatari batek esaten duen azpititulatzearen erronka nolabait egina dago, hori soluzionatuta daukagu, beste ona falta zaigu. Gure datuak eta bizitza, enpresei eman diegu, eta pantailan egiten jugun, keinuak gordetzen ditu makinak, gailuei eman diegu, memoria gordetzeko ala, ta memoria galtzen ari da, gure memoria galtzen ari da. Soy Joseba Irazoki, la canción Galtzen ari da habla un poco de las nuevas tecnologías y sobre todo de las redes sociales. A mí, en mi opinión, pues eso, nos están controlando sin nosotros darnos cuenta muchas veces, y escribir las canciones al final siempre decimos que suele ser autoterapia, y en este caso también lo es, ¿no? Porque yo las utilizo, pero está claro que conlleva unos peligros y están a veces ocultos y a veces visibles, pero aún y todo estamos cayendo en esa trampa. Ta gure bizitza gailuena da orain, ta gure bizitza gailuena da orain, gure sega fotoak poliziak dira, gure nagusiak APPak dira, debalde egiten dugu lan Google-erentzat, debalde lan Twitter, Facebook-entzat. Euskararen islak, hizkuntzaren uharteak miatuz. Nere izena Eneko Agirre da, EHUko irakaslea naiz eta hitz ikerkuntza zentroko zuzendaria. Zentroaren gai nagusietako bada hizkuntzaren prozesamendua, eta hizkuntzaren prozesamenduaren barruan euskara da gure fokoetako bat. Nire izena Itziar Laka da, ni Eneko bezala ere EHUko irakaslea naiz, katedraduna naiz hizkuntzalaritzakoa, eta Kogo elebiduna izeneko ikerketa taldea zuzentzen dut. Batak burmuineko zirrikituak ditu aztergai, besteak makinen muinean dauden konexioak txertatzen ditu. Bi ikerlariek daukate hizkuntzan ardatz nagusia eta tarteka-marteka elkar harremanak bilatzen dituzte. Cuando surgió el sueño de volar, algunos analizaron el movimiento de los pájaros. Con el procesamiento del lenguaje ocurre algo similar. Hay cierta inspiración en la lingüística y en los estudios neuronales, pero las técnicas empleadas no tienen nada que ver. Iraultza digitalaren zurrunbiloa hemen dagoia da, nahi eta ez eramango gaitu, kontua da noren aginpean. Tokian tokiko ikerketa babestu zuten biek. Los nuevos modelos necesitan ingentes cantidades de datos. El lenguaje GPT-3 ha leído el equivalente a 3 millones de libros en inglés. El corpus publicado por el centro ITS en euskera apenas ha recopilado 423 millones de palabras. La cantidad es, por tanto, una barrera para la calidad. Psikolinguistikan jarri zuten Agirrek eta Lakak solasaldiaren abiapuntua. Zer nolako konexioak gertatzen dira elebidun baten burmuinean? Elebakarra baldin bazara, eta beste hizkuntza batzuk agertzen baldin bazaiztu, adibidez, Bilbotik kaletizoa zela, euskaraz idatzitako gauzak agertzen bazaizkizu, zure burmuinak egiten du pi, hori ez dut ulertzen. Bai, orduan zu ederto ibiliko zara, beste hizkuntza batzu daude peisaian, baina niri ez didate ezer esaten. Elebiduna zarenean, hotz, euskalduna zarenean, ze hori azpimarratu nahi dut, elebiduntasunaz ari garenean, edo elebitasunaz parkatu ari garenean Euskal Herrian, euskararen egoeraz ari gara, bai? Orduan, sinonimoak dira nolabait. Elebiduna baldin bazara, zuk piztuta nolabait ekoiko dituzu beti biak. Eta hizkuntza bat kudeatu nahi duzunean bestea itzali edo pizka bat jetxi behar duzu. Eta burmuinak hor lana egiten du beti, hori oksigenoa da. Orduan,
Nik zerbait lehenengo gaztelaniaz ikusten badut, adibidez, nik euskara inhibituko dut, amatatzen dut. Urrengo euskaraz ikusten badut zerbait, nire burmuinak berriro lana egin behar du euskara aurrera taratzeko. Orduan beti esaten dut, euskara lehen agertzea gure paisaian niretzako da, kaletik goazela, gauzek hitz egiten digute, etxean gaudela, eta nire kezka da, hor diglosia handitu daitekela eta ez gutxitu. Eta horregatik iruditzen zait guztiz, gure hizkuntzaren erronka nagusia dela 21. mendean esparru digitalak kontrolatzea, beste esparru batzuk kontrolatu izan ditugun bezala. Eta, hizkuntzen teknologietaz aparte hor dago gauza bat, eta da oso garrantzitsua, eta jende igual ez da konturatzen, eta inertziaz ez du egiten, baina zuk erosten duzunean mugikorra aukeratu behar dezu hizkuntza. Euskera aukeratzen badezu, gauza guztietarako zera euskaldun. Ari zera esaten, zure aplikazio guztiei eta multinazional guztiei, euskaldun bat sartu da hemen. Eta gaur egun suerte handia daukagu, mega enpresa hauek interesa dute. Zuk euskalduna izan ezu, oso ondo, eta hor dago. Eta ordenadorearekin berdin, eta hori oso importantea da. Hizkuntza gutxitu eta hitz egiten danean, eta gu egon gara ikerketa egiten beste hizkuntza gutxituetan lan egiten duten ikertzaileekin. Gure panorama oso gutxik daukate, katalanek behar bada. Orduan, etorkizunera jo gabe, nik jendeari kontatu nahi niokena da, euskararen alde egin nahi duzu, euskaraz bizi nahi duzu, ipini izazu telefonoa euskaraz, sartu zaitez lanabes digitalak erabiltzen, ze badaukat beste bat zuretzako, eta da, jendeak ere jakin behar du itzultzaile automatiko bat adibidez, Elia. Egin behar duzuna da, erabili, eta erabili, eta erabili. Ematen dizun itzulpena zuzentzen duzu pixka bat. Zenbat eta euskaldun gehiagok, testo gehiago sartu, itzultzaile horretan, itzultzailea hobea izango da. Eta horregatik, erabiltzaile asko dituzten hizkuntzetan, lanabes hauek finagoak dira. Kuriosoa da hori esatea, hizkuntzen teknologiekin ere antzeko gauza bat gertatu da. Igual, hasieran, jende hasi zenean, aztertzen nola tratatu hizkuntzak, asko jozan ezagutzara. Gramatikak idatzi, hiztegia handiak egin, eta urteekin gertatu dana da, eta gara alor empiriko bat, hau da, esperimentuak egiten ditugu, eta hobeto balin badabil hori da sinisten duguna, ez daukagu aurreiritzirik. Aurreiritzia da hipotesia, baina gero, eta orain funtzionatzen ari dena da erabilera zentzu baten, hau da, gure tresnek ikasten duten guztia, ikasten dute jendearen hizkuntzan erabileratik. Hartzitugu liburuak eta korpus handiak, testu masa handiak, eta hortik ikasten dute hizkuntza eredua dela euskerari buruz dakiten makinak ikasten duen guztia. Ikasten dute testu masa eta kuriosa da, zure gandik entzutea garunean ere antzeko zerbait. Gehiago esango dizut honen gainean, eta beti komiki bertsiotan gaude, neurozientzia komiki bertsioan. Ezagutza mota bi ditugu burmuinean. Bata, esaten da, ezagutza prozedurala, gauzak egitea, adibidez, ibiltzea, eskiatzea, igeri egitea. Hori dana, ezagutza prozedurala da. Ezingo zenuke azaldu nola egiten duzun, baina egiten duzu. Eta bestea da ezagutza episodikoa deitzen dana. Kotxea gidatzean, hasieran, ezagutza episodikoa izaten da, zelan martxa ipini, enbragea noiz, gogoratzen zareteze, ezinezko ezagutza zen hori. Eta pixkanaka ezagutza episodiko hori prozedural bihurtzen da. Eta horregatik gidatzen duenak, nik adibidez, gidatzen du pentsatu gabe, jakin gabe, egiazki zer den egiten dudana. Hizkuntza ezagutza prozedurala da. Orduan, zuk hizkuntza baten gramatika ezagutzen baduzu, ezagutza episodiko bezala, hori ez da hizkuntza bat jakitea. Hizkuntza bati buruz jakitea izango da. Baina prozedural bihurtzen denean, orduan, hizkuntza bat hitz egiten duzunean, baina ez dakizu ez da nola hitz egiten duzun, hori da hizkuntza jakitea. Eta ikusten duzu hori erabilera da. Gure arloan gertatzen ari denarekin dago bete-betean. Gure alorrean ere hori iraultza moduko gauza bat izan da. Eta, erabilera hain da importantea orain bertan gaude nahiko keskatuta. Egin ditugu esperimentu batzuk azkenengo urte honetan, eta gure ereduek, ez gureak bezik, hizkuntza teknologiako eredu guztiak daukate dependentzia handia datu kopurarekin. Orduan, pertsonak ez bezala, pertsonak ikasten dugu oso modu eraginkorrean. Adibide oso gutxikin gara ikasteko, edo manual bat irakurrita, edo umeek oso esposizio gutxirekin ikaste dituzte hizkuntzak. Gure algoritmoak aldiz behar dituzte datu kopuru pilo bat. Adibidez, ingeleseko algoritmo berenak, eta oraindik ez da iritsi mugara, ari dira erabiltzen 1,3 bilioi, 1,3 milioi hitzeko testuak. Hau da, ingelesez,
inoiz jasodan testu kopuru erraldoi hori. Eta kontua da, esan dezakezula, euskerarako biltzen badugu dagon guztia, iritsiko gera antzeko leku batera. Euskeraz jaso aldi izan dira bakarrik 400 milioi. Hau da, ia 5.000 aldiz datu gutxiago. Izan ziteken gure algoritmoak oso onak zirela, eta orduan 500 milioirekin egingo luketela, euskera ikasi, inglesa ikasi duen bezala. Baina tamalez ez da horrela, gure esperimentuak erakusten dute, gaudela nahiko urrun beste tresna horietatik. Eta orduan horrek euskera bezalako hizkuntza jartzen ditu leku zail baten. Nik esango nuke orain, guk dakigunen arabera, euskerazko ereduetan ikertzea oso garrantzitsua da. Bestela gerta daiteke hemendik 10 urtetara, ingeleserako eta gaztelerarako dauden teknologiak euskeraz kalitate okerrago edukitzea. Eta ezin egin izatea ezerrez, hau da inor ez da etorriko horri buelta ematera, ez bada gu, edo egoera antzekoan dauden hizkuntzetako ikerlariak, ez badute horretan hizkuntzen. Eta hori da berri txar bat, gertatu zaiguna urten, eta hori ari gera pixkat plazaratzen. Beharra alde batetik testu gehiago behar ditugu, eta bestetik algoritmoak aldatu behar ditugu. Hasi behar gara beste algoritmo familia batzutan pentsatzen, gu eta beste 100 hizkuntza. Ez, nekok esaten duenaren aritik, nik esango nukena da, eta esaten dut oso baikor naizela, baina baikorri izateak ez du kentzen erronkak eta arriskuak non dauden argi eukitzea. Nik uste dut baikorri izatea horrekin lotuta doala. Nik uste dut egoera orain ona dugula, baina ni harritzen nau, gure zientzia politika, Euskadiko zientzia politika ona dana oroar, konparatzen baduzu auzokoekin da, ez dago gaizki, ze jaramon gitxi egiten dion hizkuntza eta teknologiaren kontuari. Nire ustez, hizkuntzari buruzko ezagutza eta hizkuntza teknologiari buruzko ezagutza estrategikoak dira euskarak egiazki inporta badigu 23. mendean. Ezin harrituago nago, erabakiak hartu dituzten horiek nola ez duten ikusi hizkuntza eta hizkuntzaren teknologiak lehenengo guretzako duen balio estrategikoa, gure ezagutza garatzea, eta 2, duen potentzial ekonomiko. Ez dakit ez dut gabiltzan tren bagaltzen. Guztiz ados nago. Ez dut uste trena galtzen, talde bezala badaukagu finantzazioa jaurlaritzatik, baina egia da ez dugula ikusten ikerkuntza estrategien barruan, hizkuntzaren teknologia dagonik hor ardatz importante bezala. Gainera igual, momentu batzutan edatzen da sentsazio bat, tresna asko badaude, algoritmo asko, ingleserako eta egin direnak, badaude, eta badago jende bat hartu dituna industriatan eta zentro teknologikotan, tresna horiek eta aplikatu dituzte euskerara, eta esatute, ikerkuntza egin gabe, egin dezakegu euskararen prozesamendua. Baina hori da, nahiko epe motzekoa eta arriskuz betetako bide bat, ze orduan gaude itxaroten, multinazionalek eta beste unibertsitateek zer egiten duten. Eta dirudinez ez du balio. Orain ingleserako dagoen eredu handiena gastatu dute, Microsoft lotutako ikerkuntza zentralate gastatu ditu $4 milioi entrenatzen. Elektrizidadean eta ordenadoretan bakarrik, ez personala eta hori. $4 milioi. Eta kontu horietan inbertitu behar da, ez da etorriko kanpotik inor hori konpontzera. Ez genik simil bat egin nahi nuke, eta ez dut uste esageratua danik, benetan, 1525, Linguae Basconum Primitia, eskerrak, euskaraz imprimatutako lehenengo liburua eskerrak honek ipini gintuen euskara idatzean, danok dakigu, Etxepare, da gure literaturaren hasiera berez ez da horrela, baina, bai da mugarri garrantzitsu bat, eta mugarri garrantzitsua da Etxeparek berak ondozekien bezala imprimatuta zegoen liburua delako. 21. mendean, Gutenbergen imprentaren antzeko zerbait badugu, eta da mundu digital hau. Eta mundu digital hau gure errealitatea da geroz eta gehiago. Orduan nire ustez, jakin behar dugu, makinak egiten, baina honeko kondo dakien bezala, egiazko salto kuantikoa aurrengo dimentsioa egiteko, kutsatik kanpo pentsatu behar da. Eta nik ustot ez dela zoroa pentsatzea, behar bada, beste hizkuntzari beste modu batera begiratzen dion jendeagandik ikastea, baina pilpilean olako zerbait nahi baduzu, baliabideak eman behar dituzu. Iruditzen zait, momentu historiko oso importantea dela, eta erabaki beharko dugu, euskara imprimatuta ikusi nahi dugun mundu digitalean ala ez.
Obaba fikzioko herrian barrena murgildu gintuen Bernardo Atzagak. Asteazuarra Espainiako narratiba sari nazionala irabazten zuen lehen euskal idazlea izan zen. Itzulpegintzak eman zion aukera irakurle berri horietara irekitzeko. Konsoni, Bilbo Zaharreko auzoan kokatuta dagoen argitaletxe eta kultur espazio independentea da. Itzulpena eurentzat erresistentzia tresna bat da. El primero fue Jenis Jotu. Con este empezamos. El siguiente fue X ha muerto, ¿no? Sí. Hizkuntza gutxituetan emakumeek idatzitako eleberriak gaztelaniara itzultzea erabaki zuten. Maria Mur, zuzendariaren esanetan, kultura horiek zabaltzea zen egitasmo honen helburua. Cuando Leire Milicua y Une Fernández nos hablan de traducir al castellano, nosotras decimos, uy, pero igual esto lo debería hacer una editorial que no fuera euskaldun, que fuera española, que nos generó dudas. Pero luego, hablando con autores, autoras de euskaldunes, nos dijeron que en realidad lo podemos hacer con una sensibilidad especial. Este manifiesto, por ejemplo, lo hicimos para Durango Coasoca y viene en euskera, catalán y gallego, y explicábamos un poco cómo convertir la traducción en una herramienta de resistencia, ¿no? Y al final hay una traductora japonesa, Tana Oshima, que defiende mucho la cuestión política de la traducción. Al final traducir, dice Tana Oshima, no es traducir palabras, sino que es traducir culturas. Kultura desberdin horien arteko uztarketa euren egunerokotasunera eramaten saiatzen dira. Eli Ríos, daukagu Miren Amurizarena, beba egin behar zala Galizian, ez? Tenemos que acabar de pechar eso, pero no tenemos a data, porque a idea é xuntar a Miren Amuriza con Eli Ríos en Galicia e facer unha conversa precisamente sobre o proceso. Igual hasta be també pensant en diferents territoris, no? De Galicia, penso. Hitza ekintza bihurtuz. Hitz idatzia, susurlatutako hitza, entzundakoa, baita isildutakoa ere. Hitzak azken finean pentsamendu kritikoa edatzeko. Este podcast ha sido coordinado por Ane Zugadi y Yone Gaña. Diseño sonoro de Iñaki Mardones.